Oso ondo, ikusi dugu oxigenoa metalarekin lotzerakoan oxidoak ematen dituela eta oxigenoa ez metalarekin lotzerakoan anhidridoak ematen dituela eta ikusi dugu izango dela M2OX M2OX. Baina kimikaren munduan salbuespenak daude eta jakin beharreko izen berezi batzuk daude formulazioan ere bai. Eta oxigenoak egiten dituen konposatu bitarretan hauek dira buruz jakin behar dituzun izen bereziak. Nitrogenoarekin lotzen danean eta ematen duenean NO, oxido nitriko izendatuko dugu. N2O ez dugu simplifikatuko eta dinitrogeno tetraoxido jarriko dugu eta NO2 dagoenean nitrogeno dioxido. Kromoaren kasuan, kromo bat O3 anhidrido kromiko izango da eta manganesoaren kasuan MnO2 anhidrido manganoso, MnO3 anhidrido manganiko eta Mn2O7 anhidrido permanganiko. Hauek buruz jakin behar dituzu, bai apuntetan, bai liburuetan ukiko dozuz izen berezi hauek, baina gogoratu. Hauek horrela izendatzen dira. Ez dugu jarraitzen azaldutako sistematika, baizik eta izen bereziak dira. Hurrengo konposatu bitar batzuetan eta beste hirutar batzuetan izen bereziak egongo dira ere bai, eta horiek tamalez buruz jakin.